Udaltop antolatu dugu Agera Planen inguruan, eta orain azalduko dizkizuegu bi praktika hor egiten direnak iparraldean. Miarritzeko herriko etxe mailan hor bi ekintza berri eman ditugu martxan hor din berriei begira, justuki antxeatzeko jende hori euskaratik hurbilarazten. Lehena da Biarritzerat instalatzen diren din berriak Usaian badute zeremonia bat Biarritzeko udaletxeak antolaturik. Eta aurten lehen aldikotz, egin genuen ere main tiki bat euskara zerbitzuarekin, hiztegi batzua eskaintzeko parada emaiten ginen. Lehen aldikotz izan zen iniziazio bat proposatzea, bi ordukoa, urririk publiko beraz berri hori. Eta adibidez lehen esperientzia hortan, 100 din berri ziren zeremonia hortan, eta 105 izena eman zuen formakuntza tiki hortan parte hartzeko. Agurketak, politezi hitzak, kortesia landu genuen, hainbat hiztegiak ere, eta zerbait, ostatu batean zerbait manatzeko ere bizpahiru erranaldi landu genituen. Eta helburua biztan dena etzen hortik ateratzea euskaraz mintzatzeko gaitasunarekin, baina pixkat gustua piztea. Eta bukaeran, beraz, erran ginen, azaldu ginen, nola segitzen alzuten urrengo urratsa gau eskolara joanez edo euskara ikasiz hainbat medio zilera eta beraz eman genizkien informazio horiek. Urtarrilan egin genuen aldikotz, ikusiko ea urrian izena maiten duten. Gure elkargoko hizkuntza politikaren elementu nagusietako bat da euskarazko zerbitzuak garatzea. Eta horretarako behar ditugu langileak euskaldundu. Eta langileak euskalduntzeko behar dute formatu eta ari ginen nola eginen genuen pizteko gogo hori, formatzeko gogo hori jakinez hainitzetan, baditugu profil desberdinak, baina hainitzetan biziki urrun dira euskaratik. Eta orduan pentsatu izan dugu bi agera mota proposatzea. Lehen urratsa izan da, jakinez langile berri guziak gure elkargoan badutela deitzen dugun integratzeko eguna. Egun horretan denak langile berri guziak biltzen dira eta hastapeneko helburua zen oinarrizko elementuak jakinaraztea elkargoari buruz, nola sortu zen elkargoa, funtzionamendua, zein diren horren ematen diren politikak. Egun horretan ere badira tailer desberdinak eta horietako bat da gure zuzendaritzak antolatzen duen hizkuntza politikaren aurkezpena. Esplikatzen dugu zer den elkargoaren hizkuntza politika, nola antolatua den, esplikatzen dugu zein den desberdintasuna euskararen erakunde publikoa eta euskara elkargoaren artean, pixkat eskumenak nola partekatuak diren. Eta gero azaltzen diegu ere ze lan mota egiten dugun, bai udalekin, bai orzandegiekin, aisialdi zentroekin, eta gero elkargoko beste zerbitzuekin, adibidez nola ze lan mota eramaten dugun euskara garatzeko garapen ekonomikoan, hirigintzan, ingurumenean. Eta bukatzeko, pixkat ematen ditugu ere hizkuntza politikaren garapenaren adierazle batzuk. Eta adibidez erraten dugu zenbat diren zenbat eskolatan ikasten alden euskaraz, zein diren elebidunak edo murgiltzean, zenbat aisialdi zentrotan ikasten alden euskaraz. Ordu bat da bakarrik, baina ikusten dugu langile guziak parte hartzen dutela tailer horretan. Ohartzen gira ere gehienetan badutela asmoa, segitzeko asmoa. Zinez jakinarazen digutela interesatzen zaiela, zerbait pizten dugu horrekin. Ordu horren ondotik proposatzen diegu bigarren urrats bat. 12 oren, beraz 12 oreneko sensibilizazio bat proposatzen diegu. Hortan aipatzen dira euskara eta kultura. Soziolinguistikako elementu batzuk ematen ditugu, pixkat azaltzeko zein den euskararen egoera, eta gero kultura ere aipatzen dugu. Guretzat oso importantea da egitea lotura bat euskara eta kulturaren artean. Oartzen baigira, azkenan jendeak behar diotela ere zentzu bat eman hizkuntzari eta zentzu bat emateko hizkuntzari behar dela lotura bat egin kulturarekin. Urte guziz 40 bat
formatzen ditugu eta izan emate gehiago badira, baina ezin egu baiatzegan denei. Eta gero ez badute ere formatzeko gogo hori, badituzte bintzat oinarrizko elementu batzuk hizkuntzaren inguruan. Azkenean denek ez badute ere formatu nahi, denek jaso dute zerbait, denek ukan dituzte oinarrizko elementu batzuk, eta nahi dugu pentsatu denak jabetuko diela gure hizkuntza politikaren garrantziaz.